Beraz, ni Maialen Tapia naiz, Seaskan aspalitik sartua, gaztetatik. Beraz, nire esperientzia nahiko luzea da. Ama eskolan lan egiten dut, beraz, bi eta kasik sei urte bitarteko aurrak ditugu. Beraz, gure eguneko ritmoa, beraz, hiru ordu ditugu goizean, beste hiru ordu arratsaldean. Beraz, jatzen gira horren ritmoa segitzen, goiza pasatzen dute hemen gurekin, gero jantokia dugu hemen Txeberian ondoan, gero bakotsak edo pausa egiten du edo ez du egiten, horren ritmoa respetatzen dugu. Eta gero berriz arratsaldean, esnatzen denean, berriz gelara doa, eta gero batzuek ikastola bukatuta etxera doaz berehala, edo beste batzuk hau zainekien gelitzen dira. Aurroiek ondorioak jasaiten dituztela, lehenik eguneroko bizia, lehenik bidaioiek egin behar dituzte. Beraz, haien egunerokoa ez da besten aurrena bezalakoa. Adibidez hemen ikastolan ikusten dut, hor baten kasua, beraz ekaitzena, ekaitzek ikastola utzi behar du. Hortzikuna jatsaletan, joan behar du, beraz hortzeguna jatsaldea gehi ostirala, ez ditu ikastolan pasatzen goxoki, bere lagunekin, bidaian pasatzen ditu, horra. Dajan behar da ere, bon momentuko noskiz, ez zaio trabagarri ikaitzi ama eskolan baita, eta ama eskolan ritmo lasai batean lan egiten dugu, baina gero, diata lehen mailan izango direnean eta beste ikasgai batzuk izango direnean, behar bada hor, pixka bat egia da, beste ondorio batzuk izango dituela. Baina bo, ez da horretan nio, baina bo, ama eskolan ez. Eta egia jan, ateraldiak eta ditugunean, saiatzen gira beti kontutan hartzen. Bo, ekaitz hori izan entzira, ez, morduan ateraldi hori ginen dugu beste egun batean eta egokitzen gira. Hor, adibidez, egitzen badu egun bat eta erdi segiten bi haste guziz eman dezagun eta ikasgai berri bat hasten badute justuki egun horretan, edo ikasgai behirik ez dute hasi behar egun horretan, baina hori zaila da gero baldintzatzea eskolako gelako bizia. Naiz eta ume gehiago izan, nik uste dut olako kasuetan egin behar den gauza dela. Kontutan hartu behar dira olako egoerak, aurrak ez dute eusik ustekorik bizi duen egoerarekin, eta orduan aldean neugrian saiatu behar da, hori egiten. Horra, beraz eragina du bere bizirrimoan, nekadura, eta gero edo amaren, edo aitaren, edo eskasia duela. Ez da egunero maite dituen pertsonekin bizi, normaltasunez, bestek egiten duten bezala. Eta nire ustez aurkoiek heldutasun gehiago dute bestek gaino. Egoera horiek bizi izan dituzte, eta pentsatzen dut ez dakit, zaila da txikitan horkaz zein diren ondorioak ikustea, baina pentsatzen dut handituta ere zerbait gelditzen dela. Nik erranko nuke mendekua dela. Eta mendeku hori horbileko familia jasaiten duela, eta beti bezala ahulenek eta ahulenak badakiku zein diren aurrak dira. Eta orduan garaia dela aurrak ingelitzeko. Baina bort nintzunen aurte gaituzte ez dakit. Espaliko kontua da eta garaia litakela bai.